Bai, bueno, azteko hau da indeten, inoiz indeten bideoioiko bena, don puntu ikaltu nahi zaiatu inoiz doixe olako zerbait ja. Bueno, lehenago gozo sortzen dute borri bet izango bazan bezala Tinder, behi da falsue. Tinder hortan, sortzen txuen neskatuen perfile denak argazkiekin lapurtuik eta bla, eta neskatuen atzetik de, jendie, aidoen apatzen mezuek idezteatiz, direktamente botak. Urrengo pasue, da lortzea gizonezkoek. Eta hau, ez da uneitan sartzen, web horri sortzen dena jendia. Sortzen txuek afilietu kanpainak, jendiek lortzeko leads, oiteko leads sartzen da jendia, ez? Leads baino bezero bezala itzeiten. Hori da. Registroek. Vale. Orduen, jendie, sortzen txuen iragarkioik, de Laura está 5 kilómetros de tu casa, tal, komisio baten gatik, lortzen da bila sartzea, tipoti aidan ikusten porno, otetzeak iona, askotan geratzen da debei, pelikula piraten web horriten. Eta hori gero gizonezko sartzen die, orduen, sartzen dienen ikusten debi dela una web de citas, una en la que de verdad las mujeres te hablan. Zetizu sartzen da Tinderren, gelitzen za hor gutxik. Orduen, hasten die txateatzen, eta entiatzen die txateatzeko, patu berko bila mezu bagoitzan gatik, ez da izan euroat, eururita mar xentimo, eta orduen, erantzuten aidan jendie, da kabie, nola esan, paper bat, dokumentu bet, nun esaten doien bira. Tipo alin bazka, 10 kredito baino gutxi jo, zu itzo berko ez du tono sexuala, konversazio bai. Tipo alin bazka, 5 kredito baino gutxi jo, osea, jain biafan, zu eman berko ez du sensazioa, proposatu berko ez du jonbiala enkuentro fisikoat. Osea, ikus bediela egitez. Eta en cambio, balin bazka, 50 kredito, seiti berko ez du lasei. Perfil mota desberdinak ez, tara denak moldatzea nolabait, retentzio hori lortu alizateko, ez? Hori da. Jo.